Kaixo lagunak, zer moduz? Nola dastatuko dugu gaurkoan ilargia? Ea ba, historiotxo honek zer kontatzen digun. Aspaldi, zebiltzan abereak, peskizan ilargia nola dastatuko. Gezaute zen edo gazia. Zatitxo bat dastatu nahi zuten. Gauetan, zerura begira egoten ziren. Tente jarrita lepoa luzatzen zuten, baita esango besoak ere, harrapatu nahirik, alferrik zen guztia. Abere handienak ere ezin zuen ikutu. Halako batean, dordoka txikiak mendi gorenera igo zen, handik ilargia iritsi ahal izateko. Gain hartatik, ilargia hurbilago zegoen, baina hala ere, dordokak ezin izan zuen ukitu. Orduan, elefanteari egin zion dei. Niri bizkarrian igota, ilargiraino iritsiko gara. Zan zuen dordokak. Ilargiak pentsatu zuen jolasten ari zirela, eta elefantea hurbiltzen ari zitzaionean, atzeratu egin zen apurtxo bat, jolasteko. Elefanteak ezin izan zuen ilargia ukitu. Beraz, jirafari egin zioten dei. Nire bizkar gainean igota, ilargiraino iritsiko gara, esan zion elefanteak. Baina jirafa, ikusitakoan, ilargia goratu egin zen apurtxo bat. Eta jirafak lepoa luzatu eta luzatu aritu bazen ere, ezin izan zuen ilargia ukitu. Eta beraz, zebrari egin zioten dei, ea zebrarekin ilargia ikutzerik izango zuten. Nire bizkar gainean igota, ilargitik hurbilago egongo gara. Ilargiari gustatu zitzaion jolasura, eta berriro gogoratu zen pizkatxo bat. Zebrak egin ahalak egin zituen, baina ezin izan zuen ilargia ukitu, eta lehoiari egin zioten dei. Nire bizkar gainean igota, agian, iritziko ginateke ilargira, eta ilargiak lehoia ikusi zuenean urrundu egin zen, ostera apurtxo bat gehiago. Oraingoan ere ezin izan zuen ilargia ukitu, eta azeriari egin zioten dei. Ea azeriarekin lortzen zuten ilargia ukitzea. Nire bizkar gainean igota lortuko dugu, bai horixe, esan zuen lehoiak. Azeria ikusi zueneko, gorantz egin zuen ilargiak berriz. Utza zen iristeko behar zuena, baina ilargia goratu egin zen ostera ere. Eta azeriak tximinari egin zion dei. Oraingo honetan, bai lortuko dugula, tira, igo neure gainera. Ilargiak tximinoa ikusi orduko, gorago egin zuen, tximinoak aditzen zion usaina, baina ezin ukitu, bai zera. Eta, beraz, zaguari egin zioten dei. Igo neure bizkarrean, ikusiko duzuen nola iristen garen. Ilargiak honela esan zuen bere kolkorako, zagua ikusi zuenean. Halako abere txiki bat ezingo da, ezingo nago harrapatu. Eta jolas hartaz, aspertu samarra baitzen, eta lekuan gelditu zen, oraingoan ezen mugitu. Orduan, zagua dordokaren gainean igo eta elefantearen gainera baita ere, jirafaren gainean, zebraren gainean, lehoiaren gainean, azeriaren gainean, tximinoaren gainean, eta aginka egin zion. Ilargiaren zatitxo bat hartu zuen zaguak. Dastatu zuen atsegin handian, eta ondoren mokadu bana eman zien tximinoari, azeriari, lehoiari, zebrari, jirafari, elefanteari, eta dordokari. Eta ilargia dastatzean, denek dastatu ahal izan zuten nor bere gustukoen zuen huraxe.
Gau hartan, denek elkarrekin egin zuten lo. Arrainak dena ikusi arren, ezer ulertu ez zuenez, honela galdetu zien. Zuek ere basaretela, hainbesteneke ilargira iristeko zeru goietan. Ez duzu ikusten hemen bertan uretan beste bat daukagula eskura? Hala bazan, edo ez bazan, zer dadila kala bazan, eta atera dadila zuen ametzetan. Agur!